Kaixo ikasleo, gogoratu debatze lehenengo mailan gaudela, lehenengo unitatean gauza orok du bere neurria. Hemen, bigarren osaiaren teoria guztia duzue, bideotzenetan azalduko dugun izango da, seigarren adierazlea. Problemak, ebasteko txantilloia. Gogoratu txantilloia hau oso garrantzitsua dela, batez be, konpetiziko azterketa gehienetan agertzen delako, eta baita, debatzeko maila guztietan erabiliko duzuelako. Egia da, debatze irutik gora txantillo hau apur bat eraldatzen dela, baina hemen landuko dugun oinarrizko egitura mantentzen da. Zelako izango da gai honetan ebatzeko ditugun problemak. Zelako izango dire, problema hauek. Oinarrizko eragitanen bat agertu daiteke, unitate aldaketaren bat ere agertu daiteke, zati baten kalkulua, igoera bat, edota berapen bat. Baina barriro esaten dut, garrantzitsuena txantilloia da. Eta garrantzitsuena izango dena da, problema bastean, problemen ebazpenerako urratzak jarraitzea. Hau da, txantilloi horretan agertzen diren urratz guztiak betetzea. Eta ondo betetzea, noski. Guazen txantilloia lantzera. Txantilloian 4 urratz agertzen dire, problema ulertu, ebazpena planifikatu, planifikazio gauzatu, eta emaitzaren onargarritasuna baloratu. Urratz bakoitzean azpiatal desberdinak egongo dira, eta hemen jarri beharrekoaren azalpena duzue. Nik bideotzorako erabiliko duena izango da, hemen dugun adibidea. Eta adibidea erabiliz, azalduko dizuet, urratz bakoitzean, zer dan, jarri behar dena. Imaginatu daigun, problema bat ematen digutela. Hemen agertzen dan problema. Hau egiteko, hau ebasteko, nik txantilloia beteko dut. Hemen dagoen txantilloia. Oazen, lehenengo urratzera. Problema ulertzen. Hemen 3 azpietal, 1, 2, eta 3, eta noski bakoitzean jarri beharreko desberdina izango da. Ze eskatzen dit problemak honetan, jarriko duguna izango da, problemak eskatzen duena. Eta pista modura normalean probleman galdera bat agertzen da, eta hor egongo da, hemen jarri behar denaren informazioa. Esaterako hemen, jarri beharreko izango litzateke, denbora tarte horretan, errepide horretatik pasatzen diren kamioi kopuruak kalkulatzea. Hori da eskatzen dagoena. Hemen, jarriko duguna izango da, probleman agertzen diren zenbaki guztiak. Datu guztiak. 2 bosten, 9, 11, 4.000 ibilgailu, eta bar. Batzuk, erabilgarriak izango dire, erabili egingo ditugu, beste batzuk, ez. Eta 3. atala hau, eta hau izaten da normalean saiena, hemen, emaitza jakin gabe, oraindik ez dugu egin, emaitzaren inguruko hausnarketa bat egingo da. Esango dugu, zelakoa dan, edo zelakoa izan behar den emaitza. Adibidez, kontuan hartuta probleman esaten dena, ni badakit kamioi kopuru bat kalkulatzen ari nazela. Horren ondorioz, ni badakit emaitza zenbaki osoa izan behar dela. Ezin da 46,5 kamioi izango da 46 edo 47. Ondorioz, emaitza osoa izan behar da. Horrez gain, ni badakit kontuan hartuta 4.600 ibilgailu pasatzen direla, eta denak ez direla kamioiak, 4.600 baino txikiago izan behar dela. Gainera hemen zati bat ematen digute, 2 bosten, eta esaten digute hori kamioiena dela, 2 bosten. 2 bosten erdia baino gitxiago da. Eta kontuan hartuta 4.600 ibilgailu daudela, horren erdia 2003, ni badakit emaitza izan behar dela 2003 baino apur bat txikiagoa. Eta orain pentsatuko gozue, eta hau zertarako da? Hau izaten da normalean akatzak ekiditzeko. Nik lortzen badot 5.000ko emaitz bat, hausnarketa hau eginda, nik badakit emaitz hori desegokia dela, txarto egin dudala zeozer. Eta errepasatzean, agian akatzaz konturatzen naz, eta problemaren ebazpena ondo egiten dut. Modu bardina, nik lortzen badot 2007, nik badakit hori ez dagoela ondo. Orduan, azkenean ataltzo hau, balio du, akatzak ekiditzeko. Ataltzo hau, guztiz lotuta dago, gero azalduko duan honekin. Eta, hemen jartzen duguna, egongo da lotuta,
azkenengo atalen agertzen den honekin. Goazen bigarren atala edo bigarren urratza saltzera. Ebazpenaren planifikazio. Hemen bi azpiatal, hemen jarriko duguna da, problemari aurre egiteko, zerbait, adierazpen bat. Taula bat, irudi bat, grafiko bat, eragiketa bat, arau bat, zerbait. Hemen adibidez, kontuan hartuta esaten digutela, kamioiak 2 direla, ibilgailua geratzen ditugu hemen behan, eta 5 zatitan banatzen ditugu. Eta kamioiak 2 betetzen dutenez, 2 betetzen dute. Eta hemen grafikoki adierazten da hori, 2 hori. Beste honetan, zer egin beharko dut emaitzari iristeko, egingo dudana izango da, gero planifikazio gauzatzean egingo dudana jarri, baina esalditxo batean. Hau da, kamioien kantitate edo kopuru hori kalkulatzeko, zer da egin behar dudana? Ibilgailuen kantitatea eta kamioien zatia biderkatu behar dut. Eta hori da hemen jartzen dudana. Kasu honetan, gauza bakarra askatzen denez, hemen urratz bakarra edo pausu bakarra egin behar da. Biak kantitateak bidertu eta listo. Eta gero hemen, planifikazio gauzatzeko atal honetan, matematikoki egin beharreko kalkuloak egiten dira. Esan dugu, hemen, 2 kantitate hauen biderketa egin behar dela, hemen, biderketa hori egiten da. 2 aukera daude, hemen 4.000 bider 2 zati 5 egitea, 1.840 kamioi, edo eta kontuan hartuta 2 eta 0,4 baliokideak direla, biak bardina adierazten dutela, zuzenean 4.000 bider 0,4. Baiz da, bardina, 1.840 kamioi. Eta azkenengo atala, emaitzaren onargarritasuna baloratzen, hau, lehen esan dugu guztiz lotuta egongo dela hemen jarri ditugun 2 hauekin, bi azpiatale egongo dire, hemen jarri ditugun baldintzak birpasatuko ditugu. Guk planifikazio gauzatzeko atalean lortu dugu emaitz bat, 1.840 kamioi. Orain, hausnarketa bat egingo da, balio honen inguruan. Jakiteko balio hau egokia den, ala ez. Guazen ikustera, 1.840 kamioi. Zenbaki osoa da? Bai. 4.000 baino txikiagoa? Bai. 5 bierdia denez, 2.300 baino txikiago da? Bai. Horren ondorioz, hemen zer da jarriko duguna, emaitza onargarria dela, lehenengo puntuko baldintzak betetzen direlako. Hau da, zenbaki osoa lortu dugu, 4.000 baino txikiagoa eta 2.300 baino txikiagoa. Estudioi kontraesanik dagoenik. Eta beste honetan, jarriko duguna izango da, hemen eskatzen dena jarri dugu, besten jarriko duguna izango da, emaitza. Denbora tarte batean, errepide horretatik, 1.840 kamioi pasatzen direla. Eskerrik asko.